jarraitzen dugu ikasgaiarekin eta beste elemento bat landuko dugu, hau gainetik landuko dugu, ja hitz egin dugu lako aurrean horretik ondo beriztu behar duzuen zen ondasuna eta zer den zerbitzu, bale? Birpasatu aurreko grabaketa. Bai. Eta presioa, guztio kontrolatzen duzu zer den presioa, gizarte honetan, zerbait behar duzunean ondasun bat edo zerbitzu bat, hori lortzeko eskatzen dizuten ordainketa. Ordainketa hori, ja, aipatu dugunez lehen, konprobatu horreko bideotan, eskaintza eta eskareren arteko legea murrizten du. Bai? Eta lege hori, zera hori herrialde kapitalistetan dago. Eta estatua, komentatu duen bezala bai aurrekoetan, gobernuek bai esku hartzen dutela, batez ere Europa mendebaldeko gobernuetan, ez estatu batuetan askoz gutxiago, eta adibidez hori presioa bideratzen ditu, adibidez zera hori garraio bide publikoetan, adibidez zera horiek tabakoa, alkohola eta bale? Hori landuta daukago horrekoetan. Kontsumitzailea. Kontsumitzailea gara azken finean guztio dauzkagula bete behar batzuk, egunero, guztio gozaldu behar dugu, guztio baskatzen dugu, guztio afaritzen dugu, guztio argia pizten dugu, guztio gaixotzen garenean medikoaren eragoaz, guztio jantzi behar dugu, eta bar. Zailkepi txiki bat egiteagatik, bat aipatzekoa enpresaburuak. Enpresaburuak izango dira zera horiek enpresa kudeatzen, antolatzen duen pertsona. Enpresaburu horiek zera helburu bat daukate, izango da enpresa horiek dirua sortzea. Zenbaki korriak ekidetea. Orduan zaitu bidea, ahalik eta hoberen kudeatzen dituzten lehen kudeatzen dituzten gauza guztiak, ahalik eta hoberen egiten, zera horiek etekinak handiagoak izateko. Bereizten ditugu enpresa tamaina desberdinak, txikiak eta ertainak direnean deitzen ditugu pymes, pequeñas y medianas empresas. Eta gero esaten dituguna dira zera enpresa handiak, askotan oso handiak baldin badira, askotan hori multinazionalenak dira. Baina guztietan zera horiek helburua izango da zera horiek onurak ematea. Beste zera hori puntu importante bat izango dira langileak. Langileok kontsumitzaileak gara bai. Gure familia barruan edo lanean gaudenean edo hau da. Bestaldetik langilea superimportante dira enpresetan. Lehen komentatu dugun bezala, zera ahalik eta prestatuen baldin badaude, ahalik eta hoberen joango da enpresa hori. Langileen formakuntza superimportantea da. Errentadunak bebai kontsumitzaileak dira. Zergaitik eta nitzu dira errentadunak, daude pertsona profil bat, lana egiten dute beste modu bat, ez dituztelako demagun lonja, dituztelako pisuak, alokatzen dituzte, eta zera diruetekin horrekin bizi dira, edo lanean baldin badaude, gehigarri bat dukate. Eta gero bai esaten ditugu zera kontsumitzaile zorrotzak. Hau da, bakarrik kontsumitzen dute, adinagatik jubilatuak garaia pasatu zaie langile esateko, umeak oraindik zera oso gaztea direlako, eta ikasleak posbidean daudelako. Eta honekin ameten dugu bukatutza zatitza.